Kolorea jarriko diogu gure gaurko saioari, bai, gure gaurko gonbidatuaren landare eta loreekin. Eta ez da lore zaina, artista da, artista bilbotarra. Ikusiko duzue, zer nolako saioa datorren. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Jon Amorortu ongetorri. Zer moduz? Oso ondo. Hemen dakao, margolari bizkaitarra, bilbotarra esan dia, baina nungo aize aski? Deustukoa. Eta, bilbotarra esatia ondo tortu zaik, gotik agajola edo... Berdin dozte. Zai. Bueno, ze garrantzitsua dian koloriak zure gaur egungo artelanetan, ezta? Esango nuke baiet, behintzat bizitzari beste zozer zemoten dio, ez? Hasiera batean bai dana zuri beltzian iteguala, baina guain ja koloria sartu dio, ez da? Bai, 9 urte zenuen nituen zuri beltzean pintatzen, eta behin kolore hartuta, ja, ez dut lagatzen. Bai, ez da, zuri beltzian askotan zaiagoa eta dana dekor, Margot, artelanak itia, ez da? Bai, egia zan. Koloreakien igual gauzak diluditzen dira gehiago edo diskutatu dezakezuz gehiago. Bueno, eta, zukalden, zemuz boldatzeaiz? Bueno, saiatzen gara. Bai, saiatzen gara. Hemen zekau, gaur, itxasoko txilarra, eta txilar presiatu hauekin, ningo dio Donostiko erara platertxo bat, piperra da bat, humus bat, eta aldi berian, nondik nora ibiltzea izen ikasiko dugu. Ados? Ondo. Adi lagunak, ehundoko saio bat horreta. Bueno, lagunak, eta Jon, garatuko izuet pausuz, nondik noa biliko gehan, antxu hauek Donostiko erara iteko garaian, piperra da bat, eta oliba beltzen humusa. Hemen, ingo deuna da, betu, antxua ja garbi daude, txukun, igual azkenengo ikutu emango jo, bakizu beti arrainditik txukun etortzen diela, baina azkenengo ikutu ematiak, txukunago usten dute. Horre, ingo deuna da, batzuia bota, limoian berrindura, salteatu txiki bat emango deu batzuietan, eta, gero ingo deuna da, ospintanto bat bota, eta pixka ligatuko deu, eta hori izango gaurko plateran oinarria. Baina launduko deu, ohetxo batekin, piperra dana, tipulina, piper italianua eta baratzuria goxatuko deu, ondo erregozita da honean, plateran oinarrian jarriko ditugu gainen antxuak prejituta, eta lagungarri humusa oliba beltzana. Humusa iteko, txitxirio dazkau, ja egozita daude, oliba beltzak, limoi pixkat, tajina, badekizu zertan tajina, da sesamo pasta bat, eta normalen 2 motatakoa gehoten dira. Bat ilunagoa ikusten dana, eta beste hau argiagoa. Ilunagoa dana da sesamo hasiak tostatuta daudela. Hau daude tostatu gabe. Piperra hutza, baratzuri gordin bat, birrindu, eta gatzan puntua jarri. Bueno, eta hau esan da lanian jarriko gea. Beitu, azteko eta behin, nik tipulina Juliana moztukoet goxatzen jartzeko, eta zuken mendikan lau bat baratzuri datea. Lau igual 6, 2 antxuantzako eta lau bertan botatzeko, bale? Venga, zure kontu hori, lapiko ateako deu, eta kontatu badakit, erakusketak egiten ari zehala, laizter badakazu ez da, mendikan... Bai, 2 astetara. 2 astetara. 2 astetara Ferrolen. Ferrolen, Galizin, Sarau galeri deitzen den leku baten. Sarau? Sarau, Xarau, ondo. Eta zetopatuko dugu bertara joten bagea? Bueno, aurreko erakusketan satiren bat, edo parteren bat mugituko dut. Ea berzelan moldatzen direzen espazio berri horretan, eta espazioa oso berezia da, da nabe industrial moduko bat, eta orduen hori da, zabaiek oso altuak dituenak, eta gure ditut igual kuadroak hain handiak direzenez, ikusi
espazio zabal horretan. Zu bakarrik iongo zea erakusketa hortan, artistak elkartuko zeate bertan, nola izango da? Izango da bakarkako erakusketa. Bale, bakarkako erakusketa. 6 aste, egongo da hor. Bale, 6 aste egongo da, eta zuan iongo zea buru belarri bertan. Bueno, ez nijungo naz inaugurazioa eta... Eta gero anutzeko sorpresa. Zenbat denbora biharko dugu ua bisitatu eta goxatzeko? Ordu batzuk, o goiz pasa, edo... Igual ordu pare batzuekin... Vale. Zenbat artelan topatuko ditugu bertan? Asko, edo... Ez dut ondino prestatu guztiz, baina... Igual sortzi bat edo. Sortzi bat. Bai. Bueno, eta Jon, esan dezu bezala? Bai, hola, bost bat alde batea, eta gero beste 3 besteako. Venga, hau organikoa bota horbera, eta honi gordeko itemen. Eta, Jon, esan dezu, zatozela, hau dara jarraipen bat bezala. Zatoz ja, erakusketa bat indezula hemen Euskal Herrin, ez da? Bai, Eibarren. Eibarren indezu. Bai. Nun zehazki? Portalea aretoan. Vale. Eibarreko Armagintza Museoan. Bikain. Eta, antzeko zerbait izan da, edo ikutu berrik topatuko ditugu main Ferrolen? Ferrolekoa izango da bigarren pauso bat edo. Jarraipen bat esan dezakegu? Bai. Hau aurrekoa izan zen oso handia, oso erakusketa garrantzitsuan itzako, bai. 2 urte zemon ditut prestatzen. 2 urte hori prestatzen, Bai. Eta, bueno, 2 urte horietan, bai, gauza asko gertatu dizez. Aitaren eriotza gertatu zen bidin, eta orduan hori transversalki bideratu zauen erakusketa, eta Cúbreme de flores deitzen zan, eta purtsu bat metafora hori bai, ez? Danak hilko garela, eta hortik, Eduard Muntzen pintorearen zita batetik dator hori, berak lasai zegoen bere gorputzatik loreak urtengo zirelako, ez? Eta orduan, izenbura zetorren bat. Eta orduan, aita oso presente honetan erakusketan, ez da? Bai. Horre, erdiko areto horretan bazegoen pieza garrantzitsu bat. Deitzen zana, bezarkada bero bat. Eta zan bere hautsontzia, bere errautzak, eta sustratua edo lurra, Lorentzako erabiltzen den lur hori. Eta orduan, hor apurtu neban hautzontzia, errautzak nahaztu ziren sustratuakin, eta hortik jarri nituen lore batzuk, hortik jaio. Loraldia hortikan. Bai, eta kuriosa izan zen, erakusketa egon zen hile bat edo. Bai. Eta zelan, usteldura prozesu hori gertatu zen pieza horretan, ez? Zelan lorak, funtziran jausten eta berriro ere lurrera bueltatzen. Ai, ama, ona, bai. Bizitza hola da, eta aurre hain bihar da, ez da? Bai. Eta gauza hoi, bintzat barruan eaman eta argitaratu, ez da? Bai, eta artea bada modu bat, ez? Honek gauzak mugitzeko eta... Piskat izango zan, aita omenaldi bat azkenian, ez da? Bai. Nahi gabe, ez da? Ziratik prozesu hortan gertatu bazan, Bai. Eta artista dakazue, arte hori hor bertan murgildu eta bertan sartzeko, ez da gertatu dana bidian, ez da? Bai. Hor esaten dute, azkenean langileek eskukin iten dutela lana. Artista hauek esku eta burukin, eta artistek esku buru eta bihotzakin. Bai, argi da. Bai. Eta zuri adibidez dueluan lagundu zizun honek pixkat aurre egiten, azkenean une gogorra hoi. Zango nuke prozesuan bertan, ez zarela oso konsiente, bezalako hor jota zulanin, baina gero behin erakusketa jarrita eta dana gorputz bategaz ikusita, eiten dozu irakurketa hori, ez? Zelan pintura izan dela medio, bakoitzan dolua eta agur hau esateko modu bat, ez? Orduan bazegoen areto, erdiko areto horretan, bazeuden pieza batzuk karratuak zirenak, eta norbaitek, lagun batek esan zuzten, bazegoela irakurketa hori, zelan, bazegoen, hasieran zegoen poto baten irudia, potoa da, etxe guztietan egon aldan lore bat, ez, edo landare bat, eta gero ikusten zala zelan
zozer gertatu zen pinturan, apurketaren bat, ikerketaren bat, eta gero loraldira berriro ere ez. Bai, eta hoia nahi tein zenun, nahi gabe ataz itzaizun, hoia ia, bai, barrutik atea zan zerbait eta horri isladatu zan ez, da? Bai. Baneukan oso argi baneukan pieza bat, eta zan aitaren hautsontzia, hori errautzak bota genituenean, gordene bala, eta mantendu neban estudioan. Ez nekien zer egingo nuen horregaz, baina hor zegoen. Baina bai zerbait da. Hor zegoen eskina baten lagata, eta begira, eta presente, eta nahi nion egin kuadro bat, hautsontziari. Eta ikusle modun edo egotea gaitik hor estudioan 2 urtez, ez? Eta orduan egiterakoan pieza hori konturatu nintzen, pieza karratu guzti horiek bazeukatela itziera bat eta bebai zentsu bat, ez? Bueno, eta Jon, bertan zenbat artelan zeuden? Eta gaina formatu handian zeuden asko, ez da? Bai, zeuden igual 20 bat edo. 20 bat, fácil. Bai. Egia da, 20 pieza handi edo, baina gero bazegoen aretoak, Eibarreko portalea aretoa badeuka morfologia arraro bat edo. Dira 3 areto eta areto bat dau solairu baten edo egota edo. Bai. Eta horretan kokatu nituen prozesuzko hainbat pintura, marrazki, bozeto. Eta gero beste 2 aretotan, beste pieza erraldoi horiek. Eta esan dezun bezala, 2 urte egon txinala haudena prestatzen, 2 urte hauetan intzen ditun artelan haue guztiak, edo batzuk lehenotikan berreskuratutakoak izan zian, edo nola kudeatu zenun hau? Justo erakusketa eskaini zidaten, eta horretan hasi nintzen lanean, eta orduan, hortik baneukan pieza handi bat, eta izan zala jaiotza, burtsu bat, baina ez erakusketaren jaiotza, baizik eta neure beste kuadro bat, ez? Beste prozesu honetan beste kuadro bat. Eta eskaini ostean, hasi nintzen pentsatzen, ikusi nebalako aretoa oso handia zelako, eta egin nahi nuelako zer serioa. Merezizuna lekuak ebai, eta... Hori da. Eta hortik hasi nintzen lanin, eta 2 urtez. Egia da, 2 urte horietan, piezei bebai, eta niri bebai, eraldaketa asko, egon zirela, eta hau moztu bihot, edo... Hori behitu antxuantzako izangoa, eta nabazuela nik ginten nahi nahi zen bezala xerretan utzi, eta ja prestatuta utziko dugu hori bukaeran praketuko dugu, zatik anoiek antxuak izue 2-3 minutuan ja praketuta gelditzen diala. Hau ja, piperrantzako listo. Eta bertan, lorek eta landarek ikusgarritasun asko daka, ez da? Esan dezun bezala, kolorea gustatzen zaizu, eta horien barron bai kolore asko daka bai landare eta loreek, ez da? Eskusa badaten modun jaiozan lorena pintatzea. Egon zan momentu bat nebre bizitzan, non, hori, zurita beltzetatik kolorera pasatzerakoan, neukan oso argi zer nahi nuen pintatu eta zelan egin, eta orduan hasi nintzak gauzak hartzen, bodegoiaren eskusarekin, gauzak hartu, kokatu eta pintau naturaletik, eta hartzen nituen gauzak beti ziran. Potetsuak edo loreak edo ostoak edo trapuak edo... Eta eskusa horren hildora, bihurtu da leitmotiv bat, ez? Bihurtu da... Eta, jute zinean, horren bila, edo azkenian zuk esan dezun bezala sortze zenun leku bat eta hori marrazten zenun, edo naturala jute zinean da naturaletik ere bai hartu gauzak, edo nun... Bai, da, potxo bat danetarik. Danetik bizat. Bai, neure aman etxean beti dauz lorak, neure etxean beti dauz lorak, beti nago oso arreta, kalean ibiltzen dudanean, ea ber balkoietan edo udala jartzen dituen... loretan eta hori argazkiakin kapturau edo bebai naturaletik pintau. Margotu beharko nola eken Bilbon bazio, txakurra hundi hori. Upi delako. Upi hori margotu beharko unen batean. Igual bai. Bueno, nauzi, hemen, indeuna da, lehen da biziko urratzek eman, oso ondo zio gau, ezin hobe. Adoak hau gero, hemen antxuak osatzeko ezin hobe. Hemen, hau,
martxan dijoa, bueno, eta bitarten ingo duna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Eta zehazki, loren bila jungo gea. Gule lore zaina, loli, beti asko erakuste digu, eta goen ja udaberrin sartuta gaudela, seguru lore pila bat egin datorrela. Ea zei erakuste digun. Kaixo eguerdion, Loli zein Argarate naiz, Gorbeia Lora Zaintzan zentroan gaude eta gaur ezagutuko ditugu orkidea mordoxka bat, ezagutuko ditugu petuniak eta labanda goxo-goxoak baitare. Guazen bat. Guazen ezagutzera adibidez, labandak. Badakizue udaberrian garai hona dugu baitare labanda sartzeko. Labandak lore urdin bat du, usai goxo-goxoa du, eta ni txikian nintzela behintzat labandak egiten ziren moztu, holako zako telazko zako txiki batzutan sartu, eta gero armaiotan, eta horrela, bueno, politia zen, eta gu txikitan behintzat gustora egiten gendun lan hori. Zer gehiago, petuniak sartzeko ere garaia da. Azitegian egin dituzuenak, orain ja lurrian sartu behar dire, eta nahi nitzuen pixka bat azaldu, petunia eta surfinia denak petuniak dire. Baina diferentzia da, surfiniak zintzilikatu egiten dire, eta petuniak gora horrela ateratzen dire. Petunia berez petun izenatik dator, variedade horiek solanazeak dire, eta baita ere solanazeak dire tomatia eta patata, gure-guriak dire, baina horiek ere solanaze variedadeak dire. Zer gehiago gaur, orkideak, gustoko ditut nik orkideak. Badakizuen, nonbait irakurri dut, orkideak badaudela hor 25.000 variedade edo. Bueno, hemen batzuk ditugu. Gaurkoan nolako gama arroxa bat egin dugu. Fijatu zaitezte, ze politiak diren orkideak. Izaten dire horrela lore handikoak, lore ertainak, eta baita ere badaude landaria berez txikila da, baina fijatu zaitezte ze politia den. Landere motx txikila da, lore handikoa. Egondu naiz pentsatzen, ja laizter dator amaren eguna. Zeiduritzen zaizue itxian umiakin, edo, bueno, olako gozaltzeko bandeja goxo bat egin. Nik kasu hontan txerri tomate batzuk jarri ditut, baina horri izan liteke fruta, nik zer dakit, kafesne bat, infusio bat, nahi duzuena, baino gure bandeja goxua beti loriakin apaindua. Kasu hontan orkidea txiki bat jarri dugu, eta pentsatu dut baitare olako jarroi txiki batian, zertikan ez, udaberrian gaude eta biburnun variedade bat da, hau edozein lore dendatan izaten da, eta gure jardinetan baitare izaten da biburnun hau, baina izaten du lore xurilagoa. Hau alako berde fosforito bat deitzen diogu guk, baina jardinetan xurilak ateratzen dire ongi baitare. Begira ze erresa itxian ditugun laugazekin egiteko. Kasu hontan amaren eguna dela eta, baina izan liteke urte betetze bat, batzutan gure ume txikiak igual itxian gelditzen dire gaixorik edo, bueno, ez gaixorik izan liteke. Olako detaile politi hauek nik ez dakizueri, baina niri gustatzen zait pila bat hau itxian egitea. Hemen umiandako igual cereales edo kolakao edo nik zer dakita olako hiek. Horrela goxo eraman gure etxeko saloira adibidez, edo ja, oiera nahi baduzue, ni horrez nahi zartuko. Zeiduritzen olako detaile goxo politi bat itxian egitea. Ezagutu ditugu labandak, petuniak, orkidea batzuk eta gozaltzeko bandeja goxo bat egin dugu. Ze gehiago? Mila esker eta hurrengora arte. Hau, Paloli, eta mila esker. Zurekin beti ikasten gaude, ze gauza txukunak iteitun, Ai, ama. Inspirazio bila. Eta esan duna orkideana, 5.000 daudela varietate, eta nire amak dozena badazka, eta ni pentsatzen kolore guztiaz eskala. Eskerrik asko, Loli, eta hurrenare zure zaiongo hemen ikasteko. Zu horietako loren bat, seguru markotu ezula, ez da? Seguro, baiet. Igual bizitatu behar dut, Loli. Bizitatu behar zu. Inspirazioan bila. Seguru inspiratuko, zehala. Bueno, gurian jarraitzeko hemen, behitu, Piperra da martxan dijoa, huelta eta huelta, kolore gehiagi hartzen juten danian, ingo diguna da pixka temperatura jetxi. Guain erdibiden, gatza pixka botako jot,
Eta hoia, martxan dakau, goxatzen. Alde batetik, ingoitutena nik pixkat hobeto errepasatu gure antxuak, esan deten bezala txukun usteko, eta bestalde, zukun gozea, humusa prestatzen, bale? A ber. Humusa prestatzeko, hemen dakat zorrua, txitxiriak dauden bezala, egosita daude eta bertara bota. Olibak ere bai, baratzuria zuritiko dugu bertara botatzeko, eta limoian zukua ateako zu, bale? Primera. Gero, emango izut, goiaratxo bat, tajina, eta piperrautza botatzeko. Aurrena piperrautza bota, zeatik ez dutana bota bihar, pixkat, eta gero tajina, ja, goiara berdinakin aldezu. Bale? Venga. Tajina nahi dozu dana botatzia. Bai, tajina dena bota, bai. Ongi. Beste guztia dena. Igual limoiare bai, zukua osoena gehiago izango erdian atea. Bale? Venga, zure kontu, eta esan bezala nik, antxoa garbituko ditut, uretatik pasa, eta ondo lehortu, asko gustatzei lehorrak egotia, ez urakin egotia hola botatzeko. Ordu, nagoek hemen jarriko ditut, platertxua hemen, eta ingoxiotena da bisarrak endu, garbi botatzeko bertara. Eta hauek behitu, oso garbi daude, nahiko garbi daude, baina ikusten bezala hemen bisartxo hauek. Bai. Txiki dianian, oso bisarra finak izaten dira eta iagoan ez dian notatzen. Ez da merezi. Baina hola antxoa hau tamaino polita dakala, baiten badio horrela, gure izekin, taka, bisarra garbitzea ditugu, puntxartxo aukentzei jau, eta gero uretatik pasatzen dugu, eta gero garrantzitsua emere kakaleku pixkat eukitzeu, kentzei jau, eta garbi da honian, uretatik buelta bat eman, eta berriro lehortzen ditugu, txukun jartzeko, gero ja salteatzeko. Bueno, Jon, badakit artista bakoitzak, teknika desberdinak erabiltzen dituzuela margotzeko. Zein da zehazki zure teknika? Esango nuke olioa mihizen gainean pintatzen ditudala, baina... Olioa da tela erabiltzen dezuena, ez da? Ez, olioa da pintura... Pintura al oleo. Bai, pintura al oleo, bai. Baina teknika anitzak erabiltzen ditut mihizearen gainean, espraiatik, rotulkiak, plastidekorrak, honek argizariak bebai eskolan erabiltzen zirenak bebai. Badau baten gehiago goxatzen dezuna, esaten dezuna honekin... Espraiakin, guapo dauz, sentitzen zara nahiko aske. Grafiterua apurtxo bat makarra bebai. Apurtxo makarra da. Eta, badaude batzutan ebai ustartzen dituzunak arte baten teknika desberdinak. Normalen bat espraiakin dituzunean espraiakin bukatzen dezu edo... Ez. Normalian... Bueno, depende ze behar dituzunez, baina teknika anitzak ikusten dira kuadro baten... Barruan. Bai. Irudien bertan. Eta holakotan, zenekin hasten zea. Oleoakin hasi eta espraiakin jarraitu eta geho plastirrakin bukatu, edo bai ongo da, edo ez da do... Nahiko kaotikoa izaten da. Bai, bai, eta gauza asko probatu ditut bidean, bebai akatz asko sartu, bebai, eta hortik arretakin ikasteko. Baina esango nuke olio pintore bat naizela, ze olioakin bukatzen dut. Normalean izaten da, bukaera izaten da olioakin. Azken inkutua olioakin emate oso. Bai. Jon, da zuk zure artelanak, zure erakusketetan erakuste dituzu, esan dezun bezala hemendikan 15 egunean ferrolen bakazula beste bat, baina zuk eskola badakazu bai, ez da? Hor jartuna, Marragune, ez da? Bai. Eta Marragune nun da zehazki kokatuta? Marragune da Bilboko erdigunean, Vale. Eta dela urte eta gitxi ireki nuen espazio bat da. Behai ban neure tailerra eta neure beste parte hau hezkuntzan diharduten parte hau uztartzeko. Gaur tailerra dakazu, zu hor bertan aritzea lanian, baina aldi berian ikastaro ematen dituzu. Bi solairu dauko, eta kalinda tailerra, eta eskola, eta beko solairuan dau neure estudioa, neure tailerra. Eta orduan esan dezu urte eta ez dit, guantxe hori zure hogi bide iaia hor bilakatu da, ez da? Bai, horretan gabiz, ez? Gauza, bere gauzekin. Batzutan ondo, beste batzutan makal, baina... Zer motatako ikastaroak topatuko ditugu bertan? Bai, zure guztatzen zaizuna, pikante pixka daka. Hola, pixka gehiago, hola, txak, premio pixkat, dek. Ze ikastaro topatuko ditugu bertan?
Emoten dugu pintura. Bai. Pintura, danetarik emoten dugu. Akuarelatik, akriliko edo olio pintura. Bai. Eta bai emoten dugu pintura japonesa. Sumie deitzen den teknika bat. Eta nola da, pintura japonesa hori? Hori da tinta txina delako material bategaz eta arroz paperean egiten den representazio vegetalak izaten dira normalean, irudi vegetalak izaten diz, bambu, orkidia, egiten dira paisai batzuk, dana tinta beltzakin, eta orduan geratzen da zuria eta beltzan arteko... Nun ikasi dituzu arte hau guztiak? Zein izan da zure ikastaroa, zure maisuak? Honetan izan da, zelan da autodidakta izatearena. Bai, Bai, honetan bai. Baina adibidez, arte ikasi ezu nun baiten edo zure... Ibilbide aldeti, amama beti dagor, referente modun, ze izan zan lehenengoa. Osa, etxetik handator zure... Bai, amama zan postunem, modista. Nere amonare, bai. Bai. Eta bueno, gero, olako udaletzeko ikastaro artistiko hauetan, emoten zituen beran orduak. Eta erakutsi zuzten, pintatzen, marrasten eta gero, gurasoak oso adi egon ziren hori ikusteko, eta hortik pintura taller baten sartu nintzen, eta arte ederrak. Arte ederrak ikasi zen ditun. Arte ederrak urte desente izaten da gaina, ez da? Bai, monitu bost urte. Bost urte. Eta gero hortikan, ez dakite bai bakita atzerrian bai bili zara hortikan ikasten, ez da? Bai, egon nintzen Holandan, horre Erasmusa egiten, eta gero Madrilen emon ditut pare bat urte, beste master batzuk egiten. Eta azkenengo zein eban pintura masterra dagoena EHUn. Eta nahiko ibilbide profesional eruntz bideratuta dagoen master bat da. Eta estatu mailan dagoen bakarra da, beraz nahiko importantia da. Eta hor, Jon, hasieran esan duen bezala txuribeltzian hasi zinala margotzen, gero ja koloreta pasatzea, baina nola izan zian hasiera horiek? Zergatik izan dezuz, horri izan zan? Horri izan zan aldaketa, bai. Pintura master horretan, sartu nintzen masterrera zuribeltzean pintatzen, eta goratzen lagun batek esan zian, amendik bi hilera basauz kolorean pintatzen. Keba, eta azkenean, bai, harrapatu zidan berriro ere. Eta nola izan da aldaketa hori? Egia zan, kolorek guain topatu dituzunean, berriro argitasuna topatu duzu, erresago lortzen dezu erakutsi nahi desuna besteei, edo zergatik gan izan da aldaketa hori? Bueno, naturalki etorri dan sozer. Ez dakit zelan izan zan, baina naturalki egunen baten banengoen kuadro hori bat pintatzen, eta hurrengoan kuadro urdin bat, eta oin lorak, ez? Koloreak badeko emozioa implikatuta hor, edo badauka hor oso atxiki, ez? Koloreakin eragiten ditugu beste planotako, beste emozio batzuk edo beste sozer. Claro, txuribeltzean beti pixkan mugatuta esango du zaudela igual. Txuribeltzean geratzen zen oroitzapenetara lotutako pintura bat. Lehenoko historik bezala, ez da? Bai. Eta, zuk adibidez zure ikaslei, nola erakuste diozu, motatako klasek ematituzu, nola izaten dira zure... Izaten naz nahiko txapoia. Bai, Izaten naz, gustatzen zaidazko pintura, eta orduan gustatzen zaizunean sozer... Friki egiten zara, ez da? Bihurtzen zara friki bat. Baina danetarik dau. Dekogu jentea ez dakiena ezer, eta bai dekogu jentea dakiena. Maia desberdiniteko jendia iristen da bertara, ez da? Bai, eta moldatzen gara, bakoitzan beharretara, ez? Bikain. Eta, zein izan dira bertan zure erreferentiak adibidez, margolaritzan munduan? Esan beharko nuke Gerhard Richter pintorea beti dagoela hor. Nundarra da hori? Alemania. Alemania, bale. Eta gero gure euskaldunen artean bai, Alain Urrutia lagun daukadala,
nahiko erreferente majua izan da bizitzan, bai, eta lagungarria baita. Bikai. Bueno, eta badaki zure marraguneko lanak saldu dituzuela eta gainea gauza politak dituzuela bertako dirukin, ezta? Bai, azkenengo erakusketa kolektiboan egiten dugu beti erakunde bateri dirua donatu, ez? Pasaren urtean izan genuen animaleen besleku batera, eta aurten Gazako eskola batera bideratuko dugu, bai, edo. Ze ona. Bueno, jarraitu horretan, goxatu arazten, da gaina laguntzen. Ze gauza ona. Eta behitu gure historia, Bagoaz, ja. Hemen bagoaz, gero hau salteatu esan duen bezala 2 minututan iteala, piperra da hemen itzin da beti ze karamelua bezala gelditzen nahi zaigu, eta hori geratzen zaiguna da birrintzia. Olio pixka bota jot, eta gatza ez diok bota, ezta? Ez. Bagatzare bai pixka botako jo, eta bitarten ingo deuna da, erreportai bat ikustea gungo da, bigarrena. Eta guain, antxoan biliagoaz. Eta noa, Garbine Arrandegira lezon dao, eta guazen ikastea. Segituen gaude bueltan. Kaixo Joseba, eguardio, ni Garbine naiz, lezon gaude, eta nire arrandegia erakutsiko dizuet. Zatoz! Bueno, arrandegi hau nahiko berria da. Orain dela 5 urte eskas sortu zen, eta ikusiri behar hori zegoela lezon, zegoelako beste arrandegirikan, bai izan, proiektua aurrera eman berdet, eta agia zen oso pozinago. Batez ere, nire arraia, eguneko arraia da, freskoa, eta etortzen da Kantauri itsasoetikan, eta bai itsasgoiko iparraldetikan. Nire arrandegian ni bakarri nago lanean. Goizean 5 eta 4 txintxarria jotzen dit, altxatzen naiz, hartzen dut furgoneta, eta lehenengo Oiartzunen merkatua daukagu, aspaldikoa, eta gauz batzuk hartzen ditut, hornitzailei, eta gero Pasaiara joaten naiz egunero. 2 tokitara egunero joaten naiz. Gero, ekartzen dut produktu guzti honera, eta gero ja mostradorea jartzen da, alik eta txukunenik, eta bezeroak hasten dira, behatzeak inguruan iriketzen dut atea. Mostradorean ikusten den arrainetik aparte, badut ere konserba txiki batzuk, Zumaiakoa direla, bertakoak, eskuz egiten dute lan handia da, eta bertako produktuarekin. Beste aldetik ere, badut izozutako produktuak, batzu dira hornitzaileak ekartzen dizkidatenak, eta beste batzuk nire produktua freskoa izoztu dudana. Batzuk ere egina daude, sukaldatuak datoz, adibidez mejilloi beteak, eta beste batzuk ja rebozatu bereziekin eta prejitzeko. Eguneko bezero hori, normalean izaten da etxeko andre, etxeko gizon, eta egunero ematen dute arraia bai beraientzat, eta seme-alabai ere asko ematen diote. Eta gero gazteak ere etortzen direnean, horiek gehiago behar dute zerbait gehiago eman, eta izoztu. Eta orain pasako gea, Kantauriko perlas hitz egitera dela gure antxoa. Hemen daukagu antxoa, Kantaurian sartu zaigun antxoa gaur goizean, hemen bertan Pasaian, eta da zoragarria, bai freskuran eta bai tamainan. Martxoa batean hasten da, kanpaina, eta izango dugu udar arte. Ekaina arte ego, antxoa bertakoa zoragarria izaten dugu. Batzutan lusatzen da pixka bat gehiago, baina hori da bere epea, esango genuke. Oso interesgarria da produktu bat, omegak, vitaminak, arrai urdin berezia dugu, eta bai aurrak, gazte, heldu, zar, gustokoa dute mundu guztiak. Eta etortzen dira aur txikiak, gurasoekin, eskatzen dute antxoa, eta orduan ikusten dut asko maitatu behar dugun produktua dela, jarraitzeko gure arrantzaleak ekartzen duten bezala. Antxoa hau zoragarria da, ditu 35 gramo, eta erabili dezakegu gauza asko egiteko. Nik antxoa kozinatzen dut modu desberdinetara, baina gogokoena eta jende gehiengoak egiten duena da prejitu. Olioa baratxuri batekin ondo berotu eta antxoa garbi botatzen duzu legorrean, eta hori da produkturi zoragarriena antxoa jateko modua.
Eta gero bai, badira bai, ezurrak kendu, egiten dute albardatu. Arrautzetan pasa bakarrikan eta prejitu. Eta hori ere zoragarria gelitzen da oso jugosoa. Eta gero, beste modu bitxia edo pixkat lan gehiago egin berdela kozinatzeko orduan, baina, bueno, inditzazkezu bi antxoak zabaldu, ezurri gabe, eta erdian jarri dezakezu, bai, piper gorri bat, berdea, batzutan ere, roquefort pixka bat jarri, oso gutxi, eta piper gorriarekin ere. Eta gero albardatzen duzu, eta hori zoragarria gelditzen da. Pues hau da nik nola garbitzen duten antxoa, modu pixkan berexiago horretan. Burua kentzen diot eta tripak horrela. Zola egiten ditut egunean, 20 kilo, 30 kilo, 40 kilo lehenengo egunetan, eta horrela temporada osoa izaten da. Hola garbitzeak badu bere historio txikia, ez? Azkenian hemen ditun bizartxo txiki hoiek batzuk ez dutela gustoko, honekin egiten duguna da, bizar hori moztu ere, bai. Eta tripa guztia ere joatezaio kentzen. Eta orain erakutsiko dizuet, arrandegi guztietan nola garbitzen duen antxoa. Hori da tradizionala da. Eta egiten da tripatik heldu, eta bururoraino tira, eta kentzen zaio tripa. Bai? Eta beste bat da, buruatik heldu, eta beruntz egin. Hori izango liak moduak. Egia da, nik labainakin egiten dudala, antxoa garbitu, niretzako azkarragoa delako, antxoa bea gutxi dago ondatzen dezulako ikutzeko orduran, eta gero ere, bixar guzti horiek kentzen dizkiozulako. Bueno, Joseba, hemen ditugu antxoa prest, kozinatzeko, nahi dezunean etorri lezora, Garbiñe arrandegira, eta elkarrekin kozinatuta gero, topa egingo dugu. Laizter arte! Haupa Garbiñe eta ze lan txukuna egiten dezun, eta egia esan ze altxorra dakaun, bertako arraia etortzen dana, eta egia esan, zandun bezala, lehenoko eta ohitura gehiago eta goengo gaztek eta askotan batzuen, antxoa usai agatzitza izetxian prejituta eta Zukalden, egon berdu, arrai usaia, barazki usaia, esalda ala, Gauza errata, gero, zein darra mateigun, eta ze gauza gona dan. Eta gainea, sasoian daunean, merkia. Ez da, hombre, merkia. Ez da doainekoa, eta badaki upizka kostatzela, baina emateu indarrakin konpatzen mazu, oso merkia. Bueno, guriakin jarraitzeko, hemen inbiar deuna da. Jarriko deu, martxan, olio, virgina, batzu jakin, eta ingo deuna da, salteatu, azkarratea, gero horrea ospin pixka bota, eta gero platerea botako dugu gainetikan, eta bueltan botako dugu berriz, Hola, pixkat zuku agatea eta pixkat ligatzeko. Bitu hau, gehiagi eziteko, bitu ze itxura hartu digun honek, piperra honek. Gozo, bai. Ema murriztu da, ze karamelo, marmela daiten nahi zaigun. Guain jetxingo, zeatikan, bakizue, erretzeko premillare badakala, hortxe jarraitzen bau zu fuertia. Zeatikan, guain urdana juntzai honian, azukriak eta hor kontzentratu dira, eta hor erretzen hastea eta karamelo egiten jutea, baino, inberdun marmelada, baino ez karamelo herria. Bueno, hoi listo dakau, hau martxan dakau, eta hemen ningo zuna da, behitu, humus eiteko, gehatzen zaizuna bakarkama, birrintzia. Eta behin birrintzen desunean, ostokateako dituzu peresiletikan, hemen gatza lorila, itxasuko gatza, bota, pastatxo batin, eta botako jozu olio pixka, eta olio peresilia ingo deu, gainetikan botatzeko geho plateri. Vale? Venga, hoi zure kontu, eta hau nere kontu. Bueno, eta, Jon, zure lan guztien artean, zein izan da bereziena zuretzako? Ostras, galdera ona. Bakoitza beri historia eukiko du, ez? Bai, eta danak dira garrantzitsuak, ez? Esango nuke, baina... Bueno, azken erakusketa honetan indako guztiak oso bereziak dira, argi dau. Baina aurretik egindako kuadro batzu bere badauz bebai, eta esango nuke Bilbon dagoen Galeria Lumbreras delakoa, joven llama joven deukie programa bat, eta horre egon zan 2 metroko kuadro handi bat. Eta kuadro hori igual izan zan apurtzu bat bidea ireki zauena, edo kuadro hori ja ez dau neure etxin, dauka Salamankako egunkari bat, premio bat irabazi zaulako. Eta orduan
ja hor bidea markatu du zauen, apurtxo bat, eta berezia izan da. Bueno, gehiago esan dezula premioak eta, bai eduki dituzu premioak eta hola batzuk gauza bereziak, ez da? Bai, kuadro handiak egiten ditugunean, premiotara aurkestea, bada aukera ona kuadroa mugitzeko, bai. Ze motatako premiotara aurkeztu dituzu horiek, adibidez? Bankuko eta fundazioetako erakundeetara, gehien bat, egunkarietara bai, Euskal Herrian bai batzuk, diputazioa edo... Eta zesari jaso dituzu? Hola, garrantzitsuenak ere bai. Hori izan da, hori aurreko komentatzen nuen kuadroarena izan zen garrantzitsuena, bigarren sari bat, eta gero erresidentzia batzuk bai, premio modun, Lanzarotera jundintzen, behin. Erresidentzia moduan, hau zelan kentzen da? Hau behitu, golpe bat emango jau, musa listo dakau, eta hau nire kontu. Venga, listo. Bueno, ostotxo katea eta horrea bota. Eta hau antxoa behitu, hemen bri, eta inda dazkago, Behitu hola xejateko, Hemen gauza bat bakarri botatzen nik faltan. Gauzatxo bat. Pipermin pixka pikante zalian eiz, eta hor gindiatxe bat, zagitaztu intzaiten, baina, igualdo. Gaur nola limoiak indi joan da ospinare bai, baka bixigarria, Lasaian zaitezte. Eta hemen ingotena da, guain behitu, Horrea botako mendakau ospin pixkat, baina indutet hemen reduzitu eta bertara botatak egu buelta botako jote horrea eta pixkat ligatzeko. Vale. Ahora, eso, mostea eta hemen. Bota zuzenien honea, botatzen dugu gatza potolua, eta frikzio egiten, pastatxoa egiten dugu, pastatxo bat. Eta gero, pastatxoa egiten dezunean, tak, olio tanto botatzen pixkat ligatu egiten dugu, bale? Ongi. Bueno, eta barkatu esan hasiziala Lanzaroteko historia kontatzen da moztu indizutela. Bai, hori Galeria Lumbrera zen programa horretan, joven jama joven delako programa horretan, daukie sari bat edo daukie rekonozimendu bat hor barruen eta lau artista joven jama joven delako horretan, lau artista egoten dira, eta residentzia horretara bidoaz aukeratuta, eta Irene Carmona izan ginen aukeratuak arajuteko, eta egon ginen Nautilus erresidentzia horretan hile batez, hor Lanzaroten, primeran, sortzen, abendu baten, gustura, ez da. Lanzarote leku beharraek, Bai, ez neban ezagutzen. Ni lehen da bizu galdea junitzen, ematen du ilargian zaudela, Bai, Marten. Nola da, nola harri, sola puntadun egin bete, eta mikatxi lan, hau zer da. Hau, no era ekarri digu egazkinak, Bai, paraje harra da. Bueno, hemen, behitu, antxoa jateko presta, leheno gatza pixka botaia, baina hau gustatzen zaiola. Tanto bageiola, bixio pixkat. Hemen piperra da. Eta, hor dakau, musa eta olio perexila prest. Bagoaz, plateraratzea. Venga, hau, kanpora. A ber, bagoaz, zu hemendikan kanpora. A ber, hemen adibidez. Piperra da, jarriko deu. Esan dugu, 8 bat ingo deula, baina jarriko deu. Beza, horrela xe, gora torko noketan. Txak. Piperra da, alde batetik. Beste aldetikan. Musa, horrela xe. Venga. Eta guain, antxua jarri berritut hor, txukun. A ber, agonea, eta agonea. Bueno, eta jateko ze gauza gustatzen zigiri prestatzia. Eukiko errezeta berezien bat, ez da? Danetari gustatzen. Danetatik gustatzen zaik? Bai, danetarik. Eta prestatzeko, eukiko errezeta erreginen bat esatezu, venga, gaur gonbidatu datoz eta hause prestatu bertziet. Oin nabel ramenarekin. Bai, Topera. Ze gauza honeken ramenak iasan, Tendituto, sopa earra, saldak eta... Salda, iten dezugola salda luzek eta ondo goxatuta eta denborakin, ez da? Bai. Ondo, gaina nola teknika japonesa dominatzen dezun, ez da? Baina, teknika, zukaldean teknika batzuk eroetzen dira hori argi dago. Bueno. Itxura, Sí, itxura. A ver, ez da gitan sartuko zizkiten. Bueno, hemen beti, danak ez badia sartzen hemen utzin behar da baten bat sukaldarik daztatzeko, Ezin dia dana platarian jarri eta kanpoa bota, Baten bat jan behar dugu, bale. Ingoetena da, hemen dikambitu saltxatxo hau. Kusezue, bi hiru aldi zindete, Martin bera esate egiteteun bezala. 3 golpe,
batek hemen, garik esango, batzuak jarrizkiok, garik dana jatitu batzuak eta. Venga, holare bai, vale, hau listo. Eta bukatzeko, argina notaren ikutu hau eta hartziotu nahi. Hemen dakateta azkenen gori gara, prest. Bueno, Jon, eskerrik asko etortzeatik, plazera handi bat izan da, zuen izatea, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten, gudanoi, zure artelanekin da dana. Bueno, launak, oitu zean txua jan behar ditugu mantxe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Hore bat, agur laguna. Agur.